Eta orain azkenengo printzipioarekin sartuko gara, hasiko gara eta bukatu printzipioen tarte honekin interkooperaziotik interkooperatibismora salto egingo dugu, ez? Komunitarismoaren ideiarekin lotuta. Horretarako Andoni Mujika izango dugu gurekin. Eta Andoni, nahi duzunean. Tani lagunduko diot Andoniri. Laguntza izango da. Bueno, egunon edo eguerdion edo ondoloin edo ez dakiz zer esan. Hasi baino lehen. Baina, bueno, eskatu diot Unairi laguntzatxo bat. Ze pentsatu dut beste batera prestatuta neukan jarduntxoa, baina pentsatu dut sobre la marcha pixkat aldatzea eta entretenigarriagoa egiteko ordubiak direnez, Unairi laguntza eskatu eta pentsatu dut egunkari bat irakurtzen ibiliko bagina bezala egin eta titularrak baino ez ditut botak. Vale? Titularrak tuitak deitu nahi dozuen bezala. Bai, entzuten da, bai. Eta horrela egingo dugu, gero hor norbaitentzako inspirazio bezala edo aurrera begira inspirazio bezala balio baldin badu, primera. Eta bestela ahaleginduko naiz alik eta laburren egiten. Beraz, esan dudan bezala, saiatuko naiz hori, Imaginatu egunkari bat irakurtzen dihardugula, ikastolen egunkaria da, eta ikastolen kooperatibismo, komunitarismo, lehengoz Jose Azurmendiri entzunion, komunitarismo hitz hori, eta, ia horren inguruan gauza nahi zen, inspiratzaileak edo estimulanteak diran olako korte batzuk botatzen eta horre jasotzen baldin baditu naik lagungarri izan daitezan. Bale, astera noa denpora gehiago galdu barik. Ni ikastoletan danetarik izan naiz. Nire ama fundatzaile izan zen, gu ikasle, ama fundatzaileetakoa, ikasle, gero guraso izan naiz, zuzendari, lehendakari, uste leku guztietatik, eta lau seme alaba, pentsatu, danetatik pasatu naiz, eta ez dakit oso ondo zein fokotatik begiratzen dudan, nire alde positiboekin, nire alde negatiboekin, baina bizirik eta eredu hau biziki maite dut. Eta uste dute mundu osoari erakusteko moduko esperientzia daukagula. Y ya que están aquí los galegos, pues creo que es una experiencia muy interesante y que la deberíamos de enseñar sin ningún rubor en todo el mundo, porque es una experiencia que merece la pena. Komunitatea. Komunitatea ez dakit egiten den komunitatea ekintzen bitartez edo komunitateak berak egiten ditun ekintzak. Eta edo segurazki modu bietara egiten da, ez? Hori izango litzake nire titular bat, hau da, uste dut komunitarismoa edo gizarte eraldaketa edo ikastola edo enpresa kooperatibotik haratago doan hori egiten da lehenago edo beranduago edo elkarrekin, baina hor nunbait korapilo, laino, gurpil berean dauden bi elementu dira. Eta ez dakigu oso ondo, zein dan lehengo eta zein dan ondoren, ezta? Beste idea bat bota nahiko nukena, soltea, salto bat eman da, nik ez diot beldurrik debateari, publiko, pribatu, sozial, ez diot beldurrik. Badakit oso traumatikoa izan zela 93ko eta haren errezaka guztia badakit oso traumatikoa izan zela, asko izugarri sufritu genuen,
Baina uste dut debatea errespetuz egin behar dela, berriz diot, uste dut debatea errespetuz egin behar dela, baina beldurrik gabe. Ze uste dut debate hori egin gabe daukagula sakon eta behar duen lasaitasunarekin. Eta uste dut hori gure DBO horietan edo pendiente dauzkagun horietan dagoela. Gainera eta lotuta Unaik eta bere lagunak jarri didaten gaiarekin, uste dut komunitatea eta gizarte eraldaketa kooperatiba guztien eta ikastolen utopiatik gertuen dagoen idea dela. Nik uste dut gizarte eraldaketa edo komunitarismoa dela kooperatiba batek izan dezakeen ametsik, utopiarik handiena. Norberaren zilborretik atera eta hor nunbait gizarte osoari, komunitateari, berari eskaini aldion zerbait. Zerbait eder hori, utopia hori, gugandik atera eta utopiatik gertuen dagoen idea dela gizarte eraldaketa edo komunitarismoarena. Nik Rafa Cristobali entzun eta irakurri, eta asko gustatu zitzaidan, viaje kooperatibo, autoerak eta viaje guzti hauetarako oso importantea zela persona sujeto bihurtzea eta gizartea komunitate. Eta uste dut lau hitz horiekin asko esaten dela. Uste dut oso importantea dela eta herri bezala eta politikoki ere argi ikusten dugu gure herri hontan, ezta? Bea, personak sujeto baldin badira eta gizartea komunitate bide erdia eginda dago. Bestetik, eta beste titular batera noa, egunkari hontan. Azken boladan, hezkuntzan azken urtetan, hezkuntzan galderak sortzen dira, ezta? Galdera gainera askotan ez irakasle, ez guraso, ez dakizkigu behar den bezala erantzuten, nik ez behintzat. Eta da, beste eskola eredu batzutatik oso gertu zaudete. Euskararen asuntoa pasatu zan. Uniformizazio prozesu bat eman da. Eta holako momentutan, erantzun nitidoak, komunikatzeko erreza direnak, niri zaila egiten zaite ematea. Komplikatuagoa da. Eta hasi behar naiz, autoeraketak bere horretan, kooperatibismoak bere horretan, dauzkan onurak azaltzen. Eta hori beti da luzeago, ezta? Eta hori gertatzen zait azken aspaldian. Ikastolak edo ikastolen idea etortzen zaidanean burura, etortzen zait autoeraketa hezkuntzan. Etortzen zait ikastola soziala eta humanoa. Etortzen zait euskal eskola kooperatiboa. Ez dut igez egiten hezkuntzaren unibertsaltasunaren eskubidetik. Ez dut igez egiten, gehiago esango nuke, hortan sinisten dut. Igez egiten dut gehixeago hezkuntzaren publikotasunetik. Ez dakit zergatik, ez dakit azaltzen, ez aidezu gero galdetu. Baina, ez zait larregi gustatzen zerbaitegatik, ez zait larregi gustatzen debatea hor zentratzea, ez? Publikotasun horretan zentratzea. Ni publikotasunaren alde nago, zu ez dakit. Ni nago hezkuntza unibertsala izan behar den horren alde. Eta nola egiten dugun hori beste kontua da.
Eztabaidatu daitekena, por supuesto, beste kontua da. Pixkat idea hori etortzen zait horrekin. Zer gehiago? Ikastolen jatorriari buruz, nola prestatuta neukan beste formato bat, ikastolen jatorriari buruz 4 gauzatxo, ezta? Bat, esango neuke ikastolen sorreran, eta hor egon dira gure lagun galegoak, gure jatorrian ere, behintzat gure familia eta gure lagun artean, 50, 60 hamarkada haino paro hartan, sustratoan zer zegoen? Sustratoan zegoen nazio ikuspegi bat, nire ustez. Nazio ikuspegi bat zegoen, abertzaletasuna zegoen, gure etxean bai behintzat. Ez dut inkestarik egin eta ni ere ez naiz oso empirikoa, baina gurean behintzat eta gure inguruan abertzaletasuna zegoen. Orain badakit beste euskalgintzarako, beste teoria batzuk badaudela eta ezagutzen ditut batzuk. Baina gurean behintzat eta sasoi hartan, gaur egun gauzak aldatu dira, hori ere onartzen dut, baina sasoi hartan sustratuan zegoen hori zan nazio ikuspegi bat. Eta sujeto nazional bat izateko gogoa. Eta hezkuntza zen haiendako uste dut oso estrategia aproposa sujeto nazional hori eraikitzen joateko. Uste dut ala izan zala. Nirean behintzat jaso nuena edo nik interpretatu nuena hori izan zen. Han zegoen autoeraketa politikoa. Edo ez aldaukagu guk autoeraketa politikoa izateko gogorik. Transferentzia konkretu batzu baino gehiago. Oso importanteak dira, Madriletik datozen transferentziak. Baina ez alda gure desio, benetako desioa, autoeraketa politikoa. Hainbeste aldatu alda hori. Nola egin zuten, edo nola hasi ginen, edo nola hasi ziren egiten. Nik uste dute herri honek eta aspalditik nik inguruan ezagutu dudana, ekintzailetasunenako izugarrizko grina zeukan, eta dauka. Baina ekintzailetasunarako izugarrizko grina, eta ekintzailetasuna da, eta individuala ere bai, Ojo, ez dezagun mespresatu, individuala ere bai, eta kolektiboa ere bai. Eta zegoenez, grina hori, zegoenez, grina horretatik abiatuta, ze uste dut baldintza nahitaezkoa dela ekintzailetasun grina izatea edozein planteamentu autoeratu egiteko edo kooperatibo egiteko, hor zegoen. Eta gainera gauze bat esango dizuet, honekin lotuta, nik neuk ez dut ulertzen, paradigma kooperatiboa edo autoeraketaren paradigma ulertzen, nola ulertu daiteken, espaldin bada hezkuntza kooperatibizatua ulertzen. Niri hor zerbaitek fallo egiten dit, behar bada da kapazitateak, baina ezin dut ulertu teorikoki. Autoeraketaren paradigma edo paradigma kooperatiboa eta hezkuntza kooperatiboak horren kanpo utzi. Edo Nafarroan bai, iparraldean bai, baina komunitate autonomoan ez dakit. Horrelako gauzak ez ditut ulertzen benetan, eta ez da mendeku bat. Ez dut ulertzen hori, ez dut ulertzen. Behar bada erratuta nago, baina ez dut ulertzen. Nola ulertu daiteken edo nola defendatu daiteken paradigma, autoeraketa paradigma bat edo paradigma kooperatiboa eta hezkuntzaren kooperatibizazioa kanpoan utzi. Eta gainera, ikastolen sorrera horrekin lotuta beste kontu bat ere badago, ezta? Uste dut etzela bat ere kontzientea izan. Nik ez dut gure ama ikusten autoeraketaren paradigmari bueltak ematen.
Ez dut ikusten. Eta nire aita gutxiago. Eta ingurukoak ere ez. Uste dut, etzela egon gogoeta bat, eta autoeraketaren paradigma, eta hori da bidea, eta kooperatibak, eta ez dakiz zer, eta behar bada Arizmendiarrieta gehitxoago, jantzita zegoen, jantziago zegoen. Baina ikastolen bueltan nik inguruan behintzat ez nuen hori ikusi. Ikusi nuena zan kontzientzia nazional bat, eta estrategia apropos bat, eta beharrezko bat, hor pausu importante bat emateko. Hori da ikusi nuena. Eta herri honetan, lehen esan dudan bezala, egiteko, ekiteko grina badagoenez, bideari ekin genion. Eta gero, orain, formulatzen ditugu teoria batzuk, eta beste batzuk, eta paradigma bat, eta beste bat, eta ondo daudenak danak, eta fenomeno, ze gainera, uste dut pixkat kasualitatez, baina uste dut asmatu egin genuela. Asmatu egin genuela. Baina pixkat uste dut benetan kasualitatez izan zara. Eta gero beste gauza bat. Ikastolak sortu ziran, baina herri honetan ikastolak baino lehen, ikastolak 100 urte ditu lehengoak, baina edo gehiago, baina ikastolez gain, hezkuntzari, gogoratu Gasteizko seminarioa, Bergarako beste seminario hura, herri honetan hezkuntzari izugarrizko inportantzia eman zaio historikoki. Eta uste dut, ikastoletan ere hor nunbaiten egongo zela, beste faktore hori ere, etzela oso urruti ibiliko. Hau da, ze importantea den hezkuntza euskaraz eta kalitatez eskaintzea, gure seme alabei. Uste dut hori ere hor nunbaiten egongo zela. Bano aurrerutz, Lanerako bideak edo aurrera begira ze pista eukiditzak egun, ezta? Pistak, pixkat. Ze pista. Uste dut batez ere identitatean sakondu behar dugula. Identitatean sakondu. Identitatea sakontzea oso errez esaten da, eta oso zaila da egiteko. Oso zaila, uste dut. Orokorrean, ez ikastola bakarrik, orokorrean, zuek begiratu euskalgintza nola dagoen, edo enpresak nola dauden biziberritzeko. Organizazio bat biziberritzea ez la pera limonera. Organizazio bat biziberritzea oso zaila da. Organizazio bat, hamarkada batzuk egin ditunean, instituzionalizatu egiten da, hirigaraik esaten duen bezala. Instituzionalizatu egiten da, eta orduan, ostras, gorputzak bezala, kosta egiten zaio, lehenengo mailan jokatzea. Kostatu egiten zaio, ilusioa jeisten da gehiago, eta zein da ezagutzen dudan antidotorik eraginkorrenetakoa? Proiektu berriak dira. Uste dut, proiektu berriek usten digutela berriz ere jaiotzen, gehiago esango dut, haurdunaldi bat eukitzen, de la ilusión se vive, ez da, bizkat, haurdunaldi bat eukin, erditu, proiektu berri bat eukin, eta hori izan daiteke uste dut daukagun aukera ederrenetako bat gurea bizi berritzeko. Gainera, dauzkagun desafio pedagogikoekin, kriston desafio pedagogikoa daukagu, kristona, egin ditugu gauzak, handa, hemen, ikastola txikiagoetan, handiagoetan, baina askoz desafio pedagogiko serioagoak ditugu. Administrazioak, por supuesto, baina guk ere bai. Uste gure printzipioak, gure baloreak, batzuk hitz egin duzu horretaz, ez direla hainbeste aldatu egin behar. Behar bada batzuk, bai, baina uste dut kontua, afera ez dela hainbeste gure printzipioak aldatu egin behar direla. Uste dut gure printzipioak sakondu eta garatu egin behar direla. Gure printzipioak garatu egin behar dira. Ez hainbeste aldatu.
Batzu behar bada bai, baina batez ere, uste dut, inobatu, garatu, eta hori egin behar direla. Eta hor dauzkagu, ederrazkoak eta izugarrizko bigentzia dutenak, segun nola aurkezten ditugu, nola planteatzen ditugu. Kalitatea daukagu, hezkuntzaren kalitatea, euskalduntasuna, demokrazia, teknologiak dakarren erronkak, berrikuntza pedagogikoa, kudeak eta integrala hor, unairekin gogoratzen naiz, baina hor dauzkagu izugarrizko erronka aktualak, garaikideak. Beraz, ez dut uste hainbeste danik printzipioak aldatu behar ditugula, printzipioak garatu egin behar ditugu. Eta berriz lotuta komunitarismoaz, komunitatearekin eta bar. Kooperatibismoa arizmendiarrietarentzat ere ez, baina uste dut guretzat ere ez dela helmuga. Kooperatiba ez da helmuga. Kooperatiba ez da helmuga. Kooperatiba da egon daiteken, nire ustez egon daiteken izaera juridiko aproposena gure espiriturako. Hori da gauza bat. Baina kooperatiba asko egitea hori bai da komunitarismoa. Kooperatiba asko egitea, kooperatibizatzea da komunitarismoa egitea, neurri handi batean. Bai, hor dago aldea. Ze gara basoa eta gara ale bakarra, gara arbola eta gara basoa. Gauza bia gara, ez gara bakarrik basoa. Basoak askotan arbola irensten du, eta tragedia bada. Eta basoak berak bakarrik ez du ezer egiten. Beraz, jakin beharko dugu konbinatzen, basoa eta arbola, biak garelako. Eta demostratuta dago, por cierto. Hau da, interes kolektiboa eta interes individuala. Beste era batera esan da. Baina berriz diot, uste dut kooperatiba bat egitea ez dela helburua, edo kooperatiba izatea ez dela helburua. Inguruak kooperatibizatzea dela komunitatea egitea. Nolabaiteko muskulazio komunitarioaren teorema, asmatu dezakegu. Eta horrez gain, lider kooperatiboak, eta askotan ez daude asko, eta entzun eta begiratu egin behar dugu asko. Batez ere, belaunaldi berriei entzun eta begiratu. Eta zer gehiago, komunitarismoarentzat, komunitatearentzat, suertez, izugarrizko laborategia da ikastetxea. Ekintzailetazunerako izugarrizko laborategia da ikastetxea. Ikastetxean biltzen dira, bidegurutzatzen dira, hainbat indar, hainbat persona, hainbat jakintza, hainbat esperientzia eta bar da bar. Izugarrizko toki aproposa da magia gertatzeko eta hor da biltzan hasi ezberdin horiek ernetzeko. Eta pixkat gogorra da esatea, baina asma ditzagu proiektu berriak, ez da esan dugu, organizazio bat bizi berritzeko antidotorik ederrena da, proiektu berriak, indartsuak, ilusioz betetakoak sortzea. Ze autoeraketa prozesuak, edo autoeraketa prozesuak martxan jartzeko motor nagusia, uste dut gosea dela. Ni erain Afrikatik etorri naiz, da uste dut gosea dela, gosea. Gosea ez bakarrik jateko gosea, baina dagonean karentzia evidente bat, dagonean ilusio evidente bat oso nabaria, eta bar izugarrizko indarra dute autoraketatik gauzak martxan jartzeko. Baina goseak lausoak direnean, pixkat narkotizatuta gaudenean, orduan zailagoa da autoeraketa prozesuak martxan jartzea. Hori izan gure nuen. Eta bukatzen dut arriskuekin. Bukatzeko zelako modu eskasa, ez? Esango duzeo zer polita azkenean. Baina arriskuak daude
Badakigu bizi dugun garaia, krisis orokor edo oso krisi ezberdinen aroan bizi garela, ezta? Eta gero, arrisku bat ikusten dut hemen askotan, bai prensan, bai hemen prensan batek esan besteak erantzun, Twitterren bestean, ez da ginun, eta 93-tik, ezta? Eta publikotasuna eta pribatuak edo publikotasuna eta gu. Uste dut nahiko zaila dela konvergentzia maila altu bat lortzea. Uste dut oso zaila dela. Zintzoki diozuet eta penaz, baina konvergentzia maila altua, ez konvergentzia maila bajuagoak eta kolaborazioak, hori ez dut uste ezinezkoa danik. Baina norbait baldin bagaude pentsatzen, konvergentzia maila altuetan, uste dut zaila dela benetan. Eta gainera, nik gaur ulertzen dan bezalako eskola publikorik ez dut nahi. Ez dut sinisten. Osa, nahi dudana da, autoeratzen den zentro bat. Hori da nahi dudana. Autoeratzen den industria bat. Autoeratzen den konsumo kooperatiba bat. Hori da amesten dudana. Eta hori esan behar dut. Beste arrisku bat, personak erdian jartzen ditugu. Kasu honetan irakasleak eta ikasleak. Baina, ojo, ikasleak jarri behar ditugu oso erdian, Eta ez dut paternalista, uste dut ez garela paternalistak izan behar, esaten dugunean, personak erdian jarri behar direla. Ez paternalismotik. Baina kontuz, personekin injusto edo arbitrario baldin bagara. Zergatik? Gure eredua, personetan oinarritzen baldin bada, eta persona horrekin injustoak baldin bagara, paradigma bera kulunkan jartzen da, vibratu egiten du. Uste dut importantea dela hori. Eta persona horrek segurazki betirako, lehen apaizekin gertatzen zen bezala, betirako ez du entzunere nahi izango kooperatiba bat zer den da zer ez den. Kontuz baita ere, bokazio ezarekin. Ni pixkat harrituta nago, zenbat eta zenbat gazte doan unibertsitatera irakasle izateko bokaziorik gabe. Eta uste dut, esaten abilena ez da empirikoa, uste dut egi santua dela. Hainbat ikasle doaz, nik ere magisteritza egin nuen, hainbat doaz, bokaziorik gabe. Unibertsitatearen maila ere ez dut uste onena denik. Eta administrazioak daukan kontzientzia gai honi buruz, hau da, herri baten garapenerako hezkuntzak osotasunean daukan importantziaren jabe uste dut ez direla. Horrek 3 apunteok, eta gero izugarri postu nitzela, arriskua da, ze uste dut horretan hobetu beharra daukagula, kuota sozialen edo beken asuntoa. Armentian entzun nuenean, azkenengo araba euskera zen, hortarako ere bazela zati bat izugarrizko poza sentidu nuen. Ze erakunde kooperatiboak garen neurrian, asma inventatu behar ditugu formulak, gure zentroetatik kanpo inor geratu ez dadin. Eta hori uste dut maiuskulaz eta ozen esan behar dugula. Eta topatu beharko ditugu formulak aldan moduan, askotan egin dugu, topau ditzagun formulak. Eta izugarri postu nintzen Armentiakoarekin. Eta, bukatzeko, kontuz eta ez ismoekin. Ismo, komunitarismo, kapitalismo, sozialismo, ismo guzti horrekin kontu pixkat. Ze apaltasunetik, danok daukagu gure joera, ez da? Baina apaltasunetik guztietatik ikasi daiteke. Guztietatik, konpleju larregi barik, hartu behar dituzuen dutxak, baina nire herriko batek esaten zuen, hemen lelorik etxauk,
eu espaz. Orduen, uste dut, pixkat, askatasun horretatik, jakinda non dagoen, baina begiratu behar dugula, han eta hemen, beldurri gabe. Eta, eskerrik asko eta placer bat izan da, parkatu, gezkiri eskerrak, ueuri eskerrak, ikastolen elkarteari eskerrak, eta unai, eskerrik asko gonbidatzearen eta lan hori